Hasi egingo gara sari banaketarekin eta lehen da bizi Gipuzkoako saltokirik onenekin hasiko gara. Iaztik badakizue Gipuzkoako ez gain, Gipuzkoatik kanpokoak ere saritzen direla, Gipuzkoakekin hasiko gara eta Gipuzkoakoen artean fruituen atalari heldu behar diogu. 3 sari izaten dira normalean, 3. aurten betegabe gelditu da, halaxe erabaki dute epaimaikideek, eta 2. sariaren banaketari heldu behar diogu. 2. sari hau, Eusko Jaurlaritzako ekonomiaren garapen eta azpiegituretako sailburua den Arantza Tapia Andereak banatuko du, eta sari honen irabazlea, Jaun Andreok, Gabiriko Miren Agirrezabalarentzat, Oñati Bitxikiko ordezkarientzat. Hementxe daude, bertako ordezkariak, frutako saria da, halaxe da bai, frutarekin hasi gara, eta segida badagoela, Gabiri aldean, segida badago, hortxe etxeko txikia ere, Elgoibarra Gabiritik etorrita, Miren Agirrezabala Oñati bi txikiko ordezkaria, txaloak mesedez beraientzat, fruten atalean, 2. saria Gipuzkoako saltokirik onenen sailean. Eta lehen da biziko saria, kasu honetan fruten atalean Gipuzkoako saltokirik onenari, Ane Beitia, Elgoibarko alkate Andereak banatuko dio, txapela eta oroigarria, mesedez, txalo bero bat, Antonio Izagirre Mutrikuko Sagarminako ordezkariarentzat. Mesedez, Sagarminako hementxe da, Pakita, beti bezain fin, sari hori jasotzera, txapela buruan, oroigarria eskuan, irrifarra ahotan, aurten eskatu digun mesedez galderarik ez egiteko, eta errespetatu egingo dugu. Pakita, txaloak mesedez Pakitarentzat. Ederki ba, gaur bai pozik, hitz egin beharrik ez duela eta ez dakit zerekin pozakiago, txapela egin edo mikrofonori gabe. Tira ba, fruten sariak banatu ditugu eta orain barazkien atalari heldu behar diogu. Kaso honetan ere, lehen da biziko 3 sailkatuak dira saria jasoko dutenak, 3. sari hau, Bitor Oroz, Eusko Jaurlaritzako sailburu ordeak banatuko du, eta 3. sari hau, Jaun Andreok, barazkien atalean, Aretxabaletako Untzilako Jose Lonbidek jasoko du. Mesedez, hementxe da, Jose Lonbide jauna, Bitor Oroz, sailburu ordearen eskutik sari hori jasotzen, txaloak bai, berarentzat. 2. sariari dagokionez, kasu honetan ere, epaimaikideek ez dagoela saririk bertan bera utzi dutela, 2. sari hau erabaki dute, eta honen bestez, lehen sariaren banaketali heldu behar diogu. Sari hau, Ane Beitia, Elgoibarko alkate Andereak banatuko du, eta lehen sari honen irabazlea, Jaun Andreok, barazkien Gipuzkoako saltokirik onenaren saria, Argine Rubio Txillarreko ordezkariarentzat izango da, Elgoibartarra hementxe, zorionak, Argine Rubio, eta lehen Gabiritik segida badagoela esaten baldin bagenuen, begira hemen ere, zeinen argazki polita, etxeko txikia besotan, txapela buruan, eta irrifarra ahotan dutela. Argine, zuri bai, zuri egin behar dizut galderaren bat, lehen da bizi, zorionak. Mila esker. Pentsatzen dut, poza handia izango dezuela saria irabazita, ezta? Bai. Ez da berria zuentzat ere sari hau, urte askotako lan onaren segida besterik, ez? Bai. Eta azkenengo urtietan gainera ja aitak pixka delegatzen ari dan lana, eta ni hartzen ari naizena, eta berakin ikasten. Eta ikusten dudanez, txiki jendeare badatorkizu etxean, segidan. Hori da. Zorionak, berriz ere Txillarreko famili guztiari, eta ondo segi. Txaloak mesedez, Argine Rubio, Txillarreko ordezkariarentzat, eta aurrera jarraitu behar dugu. Lehen esan dugu, iaz Gipuzkoatik kanpoko saltokirik onenei ere sariak ematen ari hasikintzaizkiela, eta aurten ere horri jarraipena emango zaio. Kasu honetan ere, fruten atalarekin jarraitu behar dugu, ez dago, kasu honetan ere, 3. saririk,
bigarrena, bai ordea, bigarren sari hau, Gipuzkoako Foru Aldundiko nekazaritza eta landa garapenerako zuzendaria den Xabier Arruti jaunak banatuko du, eta bigarren sari hau, jaun Andreok, Izpastergo Igor Leterentzat, Iparragirre etxeko Igor Leterentzat dugu, ea ba, bertako ordezkariak azaltzen ote zaizkigun, ea ba, hemen txalda, Igor Lete, aurrera Igor, hemen txalda bai, txaloak mesedez, Izpasterko ordezkariarentzat Xabier Arrutiren eskutik, bigarren sari hori jasotzen. Eta fruituen ataleko lehendabiziko sariari heldu behar diogu. Sari hau, Ane Beitia, Elgoibarko alkate Andereak banatuko du, eta jaun Andreok, fruituen lehendabiziko saria Gipuzkoatik kanpoko saltokirik onenari dagokiona, Igorreko Edurtzeta Atutxari, Jauri Barri etxekoari dagokio, hementxe, bertako ordezkaria, Edurtzeta Atutxa, txapela buruan, oroigarriarekin, eta irrifarra, zorionak. Bueno, eskerrik asko horrekin geldituko gara, ona, beraien produktuak saltzera eta erakustera etortzen dira ez izketara, eta irrifarra ahotan dula, joan zaigu, Igorreko ordezkaria. Laugarren atalari heldu behar diogu orain, Gipuzkoatik kanpoko barazki saltokirik onenei heldu behar diogu. Hemen, 3 sari dira, baina 3. eta 2. bina sari banatuko dira. 3. sariekin hasiko gara, 3. sari hauek, Bitor Oroz jaunak eta Xabier Arruti jaunak banatuko dituzte. 3. sariak 2 dira eta hauesek ditugu. Alde batetik, Mallabiko Agirre etxeko Maria Pilar Mallabia Bitor Oroz jaunak banatuko dio saria, mesedez, agarreko ordezkaria hementxe da, Maria Pilar Mallabia, hortxe 3. sarietako bat, txaloak bai, zorionak, Maria Pilar, eta beste 3. saria, Aulestiko Alain Txabezentzat, Galantena txikiko ordezkariarentzat, hementxe dira, nik uste hauek direla, aurrera, zuen 3. sari hori, Xabier Arrutiren eskutik. Alain Txabez, Aulestiarra, 3. sariaren, 2. irabazlea. 3. sariak 2, 2. sariak ere 2. Eta kaso honetan, lehendabiziko 2 horietako batekin hasi behar, eta Arantza Tapia, Eusko Jaurlaritzako sailburu Andereak emango du, Arrietako Iker Bilasanarentzat, Bihotza Txus etxeko ordezkari hemetxe da, Iker Bilasana, Arantza Tapia sailburuaren eskutik 2. sari hori jasotzen, eta beste 2. saria, Elgoibarko udaleko nekazari zinegotzia den Inigo Loiolaren eskutik jasoko duena, Markinako Alejandro Arrieta, Semengaingo Alejandro Arrieta, mesedez, hementxe da Alejandro, 2. sari hori, Inigo Loiola zinegotziaren eskutik jasotzen. Eta iritsi gara lehendabiziko sarira, barazkien atalean gaude, Gipuzkoatik kanpoko saltokirik onenen atalean, eta lehendabiziko saria banatzen, Ane Beitia, Elgoibarko alkate Andere izango da, eta sari honen irabazlea, jaun Andreok, Mungiako Goreko Baserriko Gorka Irazabal, txalo bero bat mesedez, hementxe da, irabazlea, Ane Beitiaren eskutik, sari hori jasotzen. Banatu ditugu Gipuzkoako eta Gipuzkoatik kanpoko barazki eta fruitu saltokirik onenen sariak, eta aurrera jarraitu behar dugu, kasu honetan saltokirik onenari ematen zaion sariarekin. Ane Beitia, alkate Andereak banatuko du
Sari hau, 500 euroko diru saria duena, eta oroigarria ere bai, kasu honetan saltokirik onenaren saria, jaun Andreok, Sagarmina Baserriko Antonio Iparragirreri, Pakitari berriz ere dagokio sari hau jasotzea. Txalo bero bat mesedez, saltokirik onenaren saria aurten ere, Sagarmina etxeak jaso duelako. Hortxe ba, Pakitaren irrifarra, eta aurrera jarraitu behar dugu. Elgoibarko azoka honek, Gabon Zarretako feria honek urte asko ditu, asko, eta urte luze hauetan asko dira eraberean eskarmentu handia duten nekazari eta baserritarrak ona etortzen. Beraien ahalegin hori plazara ekarri eta gu guztioi erakusteko ahalegin hori egiten dutenak. Hori da ondorengo sariarekin eskertu eta onartu nahi dena. Batez ere emakumeak dira, iaz emakumeak ziren saria jaso zutenak, aurten gizonezko bat ere bada, eta horien lana, esan bezalaxe, hemen daukaten fideltasun hori, Elgoibarko plazarekiko, Elgoibarko herriarekiko fideltasun hori onartu nahi da, beren lan ona ere onartu nahi da, eta horixe da ondorengo 4 pertsona hauek jasoko duten saria. Eta ona etortzeko eskatu behar diogu, lehendabizi, Kontxi Maiztegiri, Inigo Loyola zinegotziaren eskutik, Kontxi Maiztegi mesedez, zatoz, ona gure eskerron hori jasotzera, loreak eta oroigarria, ez dakit hemen ote dagoen Kontxi Maiztegi, ez dago ikusten. Bueno, ba, berandu xago etortzen balin bada, beste hemen ikusten dut, eta berari deituko diogu Pakita Urbietari, hain justu ere. Pakita, mesedez, Pakita Urbieta, ez alda hor? Hementxe da. Hirugarrenez, Pakita Urbietari Arantza Tapiak emango dio oroigarria eta lore sorta, sari asko bai, urte asko ere ona etortzen bai, eta nik uste merezi duela txalo zaparra da, bero-beroa, beste urte askoan gu guztion gozamenerako Sagarminako ordezkariak hemen ikusteko. Beste pertsona hemen bere urte luzetako ibilbide hori nolabait onartu eta saritu nahi duguna, Victoria Gorrotxategi da, Bitor Oloz jaunaren eskutik jasoko du oroigarria, mesedez, Victoria Gorrotxategi, ez dakit hemen ote dagoen, ba ez itxuraz, ez dira sariri gelituko noski, ala ere txalo bat eskatu nahiko nizueke, Victoria Gorrotxategirentzat, hemen txedokate gordea, bai Kontxi Maiztegik, bai eta Victoria Gorrotxategik ere. Eta azken onarpena, Jose Lonbiderentzako da, mesedez Jose Lonbide, Xabier Arrutiren eskutik jasoko du Jose Lonbidek onarpen hau, hemen da urte luzetako fideltasun hori, Xabier Arrutiren eskutik jasotzen. Txaloak bai mesedez, Jose Lonbiderentzat. Nekazariek ongi asko dakite mendia ongi zaintzeak zenbaterenoko garrantzia duen. Elgoibarko udalak, erakundeek ere, badakite bai hori ongi baino hobeto jakin ere, eta mendik garbiketaren garrantziari nolabaiteko ordaina eskaini nahi zaio, mendiak ongien zaintzen dituen baserriari emango zaio sari hau. Baserritarrak oroar horretaz oso jakitun eta jabetzen dira, baina bakti eman behar sari hau, eta kasu honetan Arantza Tapia Eusko Jaurlaritzako sailburuaren eskutik sari hau jasoko duena, 400 euroko diru saria eta oroigarria, jaun Andreok, Antonio Arrizabalaga Ugarteburu dugu, Ziarda Baserriko ordezkaria. Txalo bero bat mesedez. Berak eskuartean mendiak ongien zaindu dituenari emandako saria. Aurrera jarraitu behar dugu, ez zaizkigu sari asko gelditzen, une honetan banatzeko, baina gaur
tarte berezi bat eskinen nahi diogu pertsona berezi bati. Elgoibarko feria hemen gauden guztiok ezagutzen dugu. Gabon Zarretako feria aski ezaguna da, Elgoibarren, Gipuzkoan, Euskal Herrian eta gure mugetatik kanpo ere bai. Urte luzetako tradizioa du feria honek, jende asko eta askoren lanari esker iritsi den punturaino, 2019 honetaraino. Urte luzetako tradizioa, baina feria hau ongi ezagutzen dutenek pertsona baten irudia jartzen dute azken urtetan feria honek izan duen bultzada bereziaren arduradun eta nagusi bezala. Eta pertsona horri omenaldi berezi eta unkigarria egin nahiko genioke. Gabon Zarretako feria hau, hemen egiten diren abuztuko beste feriak, sagardo lehiaketak eta bar, ez leudeke berak egindako azken urtetako lan hori gabe ulertzerik. Jaun Andreok, txalo bero bat eskatu nizueke, gaur hemen epaimaikide lanetan aritu den Javier Arrizabalaga jaunarentzat. Mesedez, Arrizabalaga jauna, zuk udaletxe honetan, herri honetan lan asko egin duzu, zuri alde batetik Arantza Tapia sailburuak ziardak egindako bertsoa, Arantza Tapiak bertsoa eskainiko dizu, eta Ane Beitia andereak, alkate andereak, alkate bezala udalaren irudia brontzez hortxe oroigarri hori. Txalo bero bat mesedez, Javierrentzat, hortxe nik uste merezitako txaloak direla urte askoan egindako lanaren ordainetan. Javier, zorionak, torri. Eskerrik asko. Bueno, ez dakit espero zenuen hau. Ez da ideik ere, eta hemen egon naiz, beti hotela izalako. Bueno, gu ez geunden, prozesu guztia zuk abian jarri zenuen momentu horretan, baina hemen zure inguruan ibilitako asko dago, eta beraiek esan digute ez dagoela gaur ezagutzen dugun hau zure lan hori gabe ezagutzerik. Labur bada ere esango zeniguke urteotan zuk zerorrek nola ikusi duzun feria honek izan duen ibilbidea? Bero, ni laro izen nintzen zinegotzia, eta Bazarretaren zinegotzia epiniziaten, eta lehen gauzak itxiotezan gaurko gunez. Eotezan feria, ganau feria, eta gero jasbana ero esatezan, eta erramei bat hor da esan esarreoten. Da, hilan larroi garren urtien, hasi ginen Barrexoko alkateak ekarri zaben Barrexoak bitzeko produktu igurenak. Eta gero handik hasi ginen poliki, isotzen, da, hemen segi zindun, jurau, ero Bazarreko alkate, ero konsejal, hemen, urte guztietan, utxarte. Gusta ez, poliki, humiltasun hondiz. Ez da egin izan ez palu bezala ese. Utziko diazu, Javier, hementxe daukazuen irudi hau, egurrezko irudi hau, oroigarria da, eta bertan ziarda bertsolariak, gizu ziardak, bertxotan aritzeari ofizialki behintzat utzi diola, baina gaurko omenaldi honetarako espreski egindako bertsoa idatzi du, eta Javier, iruditzen bali mazaizu, bion artean irakorriko dugu, bai? Neronek irakorriko dut, ba. Alaxe dio, zu izan zinen azoka honen aintzindari nagusia, garai zailetan lana eginez eman zenion bizia. Lagun Javier omenaldi hau dezu ondo merezia, Gabonzar feria eginda, haundi eta berezia, zuaitz ederra bihurtu baita, erein zenuen hazia. Txalo bero bat mesedez Javierrentzat, zorionak, behondeizula, eta segi urte askoan lanean. Javier, Arrizabalaga, jauna,
Esan bezalaxe, gaurko feria hau posible egin duenetako pertsona giltzarrietako bat. Eta amaitzera goaz, eta nola amaituko dugu, gazta lehiaketa honetako 12. edizio honetako irabazlearen izena ezagutuz. Edozein kasutan, nik sari banaketari heldu aurretik, azpimarratu eta modu berezian azpimarratu ere nahiko nuke, ez bakarrik final honetara aurkeztu diren lehiakideak, baizik eta urte osoan gaztagintzan gogor, baino gogorrago lanean aritu diren gaztagile guztiak. Guztientzat txalo berezi bat eskatu nahi dizueke, baina bereziki noski gaur ona etorri diren 6 gaztagileentzat. Izan ere, badakizue, Elgoibarra etorri ahal izateko merezimendu handiak egin behar direla, tartean urtean zehar egin diren lehiaketa desberdin horietako bat gutxienik irabazi beharra izan dute ona etortzeko. Hauexek dira gaur aurkeztu direnak, Laleze, Mausitxa, Azkarra, Kortaria, Larrabe Aginaga, Santamaine, eta etortzerik izan ez duen Ander Barandiaren ere bai. Guztientzat mesedez, txalo bero bat eskatuko nizueke, izugarrizkoa baita egin duten lana. Idiazabal jatorriko teknikariek esaten ziguten, gerenteak ere esaten zigun, epaimaikide guztiek ere esaten ziguten, harrigarria dela benetan urtetik urtera gaztagintzak duen aurrerapena, gazaren kalitatean, gazaren garbitasunean, azken finean produktua gorenera iristeko ahalbidetu duten pertsona eta prozedura guztiei dagokienez. 12. edizioa du aurtengoak, orain dela 11 urte hasi zen 2008an, geroztik irabazleak 3 aldiz irabazitakoak Remiro eta Laleze izan dira, txapela bitan Mausitxak eraman du, bana berriz Aranburu elkarteak eta Joseba Intxaustik. Iritsi da 2019 honetako saria, 1.500 euro, Garaikurra eta txapela, mesedez, etor zaitezte, Arantza Tapia, Anderea, Ane Beitia, alkate Anderea, eta Kalamuako arduradun nagusia, Iñaki, mesedez, etor zaitezte, nunda Iñaki, hortxe da, eta Agustin Irustak, Elgoibarko Kalamua elkarteko ordezkariak, hementxe, oraintxe eman didan sobre honetan daukagu aurtengo irabazlea. Begira, oraintxe Agustinek esaten dit, lehenengo 4 sailkatuak, 6 gazta horien artean, 5 punturen aldea besterik ez dutela izan, beraz, lehia estua izan da, epaimaikidek lehen esaten ziguten, punta-puntako gaztak izan direla, eta hau, oraintxe eman didaten datu hau, horren adierazgarri. Sobrea, irekiko dugu, Oskarretan bezala, gaur inusen teguna da, eta espedo ezagun gauzak zuzen eman izena, Agustin, broma gutxi, Jaun Andreok, 2019ko Euskal Herriko gazta lehiaketa honetako 12. edizioko irabazlea hauxe dugu. Kortaria, txalo bero bat mesedez, Kortariako ordezkarientzat, zuena da, hasteko txapela, Arantza Tapia sailburu Andereak buruan jarriko dizuena, Kalamua elkartekoak oroigarria, eta dirua, Ane Beitia, Andereak, dirua, falta zaigula, hortxe dirua, hori ere noski, garrantzitsua. Hementxe Kortariako ordezkaria txaloak mesedez entzun daitezela, txapeldun handiarentzat elkartu zaitezte mesedez argazki ofizialerako, jar zaitezte mesedez, hori gazta eskutan, hortxe, M ikurra duena da bai, Kortariarena,
Tira ba, kortariako ordezkaria hortxe, ez dakit argazkiak ja aterata ditugun, argazki ofizialak, bueno, hasteko zorionak, izena nola dukagu? Julen Arrurua. Julen, esan bezalaxe, zorionak. Mil esker. Bueno, pentsatzen diat poza handia, ezta? Gaur txapela buruan etxera joateagatik. Bai, dudik gabe, denatorri gara hortara, eta bueno, gustora. Bueno, urtean zehar lan gogorra egin beharra dagoela, ona iristeko, ezta, Julen? Bai, hau ez da lanik ingabe etortzen, eta bueno, batzutan saiatutari golezte etortzen, eta bueno, tortekatzen denean hartu gustora eta disfrutatu. Bueno, urtean zehar egindako lanaren onarpen polita gaurko egun hau. Bai, urte bukatzeko seinalea izaten da, eta kanpaina berri ere gustora ilusio sartzeko. Bueno, zuek irabazi ezue gazta lehiaketa hau, hemen asko egongo dira, jakin nahian zer duen zuen gaztak bestek ez dutena txapela hau irabazteko. Bueno, esan duen bezala, 5 punto lau gazten artean oizte zer, eta edozinik irabazten du. Puntuak gura bera, oizta. Bueno, hemen gazta munduaz asko badakigu, baina labur esango zen iguke zuen prozedura horretan hasi eta buka gazta batek zer eskatzen duen labur. Bueno, lehenik ardi deitzi, esneak atzatu, eta gero ja berotu, moldetan sartu, prentsan sartu, eta gero ja atxaldean gatzetara sartu, azala ongin, kamaran gutxienez 2 hilabete ondu, eta gero ja saldu. Hauxe, besteik ez. Ikusten ez duen, edozeinek egin dezake Euskal Herriko txapela irabazteko moduko gazta. Julen, eskerrik asko, benetan, zorionak, txapeldun handia izateagatik, eta datozen urteetan ere, sikiera hemen final honetan elkar ikusteko aukera izaten dugun. Bai, mil esker zuei. Ederki bat, txalo bero bat mesedez, 2 pertsona ez dira azaldu, deitu diegunean, baina orain hementxe dira. Eta lehen da bizi, txalo bero bat eskatuko dizuet, Kontxi Maiztegirentzat, hortxe da Inigo Loyola, zinegotzia, nekazaritza, zinegotzia, Kontxi Maiztegiri, lore sorta eta oroigarria eskeniz, zorionak Kontxi, eta, bueno, izketarako zerbait esan nahi diguzu, ezta? A ver, esango, hainbeste urtien etorri gara, eta bueno, beti posik, eta hainbe posik nago, ostiak, jazta, agradezi dute. Ederki ba, eutxi pozorri, zorionak eta eskerrik asko, Kontxi Maiztegirentzat, bai horixe, txaloak beldurri gabe, mesedez, eta azken omenaldia, Victoria Gorrotxategiri eskainiko diogu, mesedez, Victoria, zatoz zu ere, aurrera, eta hortxe dituzu, Bitor Orozen eskutik, lore sorta eta oroigarria. Hortxe dira, argazki ofiziala ere, Victoria Gorrotxategirekin. Txaloak bai, mesedez. Zorionak, Victoria, zuri ere. Eta jaun Andreok, honekin txe, eman behar diogu amaiera gaur goizparteko egun zoragarri honi. Erakusleio paregabea izan dugu, Elgoibarren, sariak banatu ditugu, eta orain gure aldetik, abenduaren 28. hau urtea ondo bukatu, eta datorren urtea 2020 ere onena izan dadila opatzearekin agur esatea besterik itzaigu falta. Eskerrik asko guztioi, eta aurrun arte. Aio!